Ongi, nekatuta, egia esan, egun gorrak izaten nahi dira neke aldetik, bersoak eta txapelketak dakarren tensio hori dena pasatakoan erori aldi bat izaten delako indarrez, eta gero, txapela iragaztek dakartzan elkarrizketei eta erantzun behar izate horrekin, baina batez ere pozik eta gozatzen eta geroz eta gehiago disfrutatzen lehengo egunak ekarri duen hortaz. Ez da egitu haindik ez du alako rekuperazio osorik egin, baina segun ez, ongi atetz zaizunen nekea handia da, baina pozare bada, eta orduan neke hori errexago digeritzen da eta errexago eramaten da. Egun ez hain hon bat euki ostean, oiretokatu zegulako finaletan, gehiago kostatzen da buelta ematea neke horri eta egun horri. Eta, kasu honetan eri egun ona izatea eta, pozik ateatzea tokatu zait eta, errekuperazio xamurra izaten nahi da. Azken astea nahiko zaila intzitzaian egia esan. Inoiz baino tentsio handioan bizi nun final hau borrokatu nahi nulako eta neretik eman nahi nulako eta aurreko asteko lehenbiziko 3-4 egunak nahiko lotuta pasan nituen eta gero esan nun, nahi buelta eman bartzaio eta ostirala eta larun bata askoz lasaiago edo askeago pasan nituen eta ustez gorputzaldi onakin nindoan eta gero holtzara igotzea tokatu zenen eta bersotan hastea tokatu zenen, egun ona neukela ikusten nun, baina borrokatu egin behar izan nun, eta lan asko egin behar izan nun berso bakoitzan eta ofizio bakoitzan neretik eman ahal izateko. Abortuak egiten dituzten klinika bateko langilea zara. Klinikaren aurrean errezatzera eta protestara etorritakoen jazarpena bizitu behar izan duzu. Zer den bizitza, zer harremana, zer den pakea eta zer den drama, noiz izan aita, noiz izan ama, bakoitzak bere pauta darama. Jende desente etortzen zaigu, gure etxe hontan barna, baina batzuek ez den lekuan piztu nahi dute alarma. Nik gogo betez eta poz-pozik egiten dut nire lana, daukadan pena bakarra baita jendean jaio izana, jendean jaio izana. Andrezkoa ez da manikia, umetoki bat eta titia, mundu bakoitza hain da txikia, nahi duen hortan da atxikia. Maioz batek bi aldeetan edukitzen du aulkia, ta parekoan jendea jarri, ta nien aizte matia, naiz kritikatu abortatzea, ta bizi bat ebakia, errespetatu behar dena da norbere erabakia, norbere erabakia.
Baina protestak daude gertuko, konsulta hontan gara lekuko, gure sofatxo ta gure burko, saiatzen gara izaten urko. Esaten dute ez abortatu, ez alduzu hausnartuko, lege zaharraren iritzietan, ez alduzu hausa, ez ote zara zartuko, guraso izan edo hartu edo eginuko, bakoitzak bere bizitza daukan, nire naiz hortan sartuko, nire naiz hortan sartuko. Ofiziotakoari dagokionez, 8 handien lehenbiziko bi gaiak entzun ditun, eta oso emozionalak eta asko ukitzen gaituzten gaiak izan ziela iruditu zitzaidan, Israelena eta torturena, eta nik ere antzeko zerbait espero nun, eta gero autobus gidarien protestei dagokienez, sorpresan harrapatu ninduen, edo ez da gai bat denak mugitze gaituna, edo denak ukitze gaituna, edo oso emozionante izan daitekena. Orduan hor lan aikia tokatu zitzaidan, da gero 8 txikin ere gustora. Baina bakarka sentitu nintzen sueltona edo behintzat neretik gertuen, edo nere mailatik gertuen bakarka sentitu nintzen, bi bakarkakotan, eta hori etzait askotan pasatzen ofiziotan normalen errexagoa hitzen naiz. Eta alde hortatik pozik. Gaiei dagokienez, ez da errexa konpentsatzea, eta hori dena onartuta eta inorri zer kulpa igota gabe. Tokatu zitzen beti 3. edo 4. ofizioa izatea, tokatu zitzen aulkigengatik. Eta aurreko gaiak entzunda espero nuenetik beste zerbait jaso nun gero gaitan. Hau da, esan dago, 8 handien oso karga emozionala handiko gaiak, eta gero protesta gaia tokatu zitzaigun. 10. txikian ere harrera etxe bateko ume bati buruz kantatu, hizkuntzari buruz kantatu, oso gertutik bizi dituen gaiei buruz kantatzetik, guri antimilitarista baten paperetik tokatzea beste berriz sorpresan hartu nion. Abortoan gaiare, etzen errexena. Baina, uste dute gai izan nintzela ongiko katzeko gai horietan. Igual emoziotik enun asko kantatu edo enun oso sentimentaletik kantatu. Tokatu ditzaien gehiago, paper batzuk errebeldiatik kantatzeko edo bintzate beste jarrera bat hartzeko gaia tokatu zitzaizkian, da, gai honak iruditu zitzaizkian, baina sorpresan harrapatu ninduten hasiera baten. 6. tokia ez zait txarra iruditzen, 5 eta 6, guztia ez zaizkite postu horiek, eta Joanesek 5 hartu zunean, eta nahi 6 tokatu zitzaienean, elkarrei behitu ginen justo, eta esan ginen, ongi hasi da txaldea behintzat, eta horrekin lasaiku bat hartu nun, batea tokatzen zaigunetan, nik uste dutelako badaukagula konplizidade bat errexago aitzeko edo behintzat erosoago aitzeko. Eta, tokatzen den tokia onartzea tokatzen zaigu beti, bata izango balitz ere momentuen enun pentsatuko txarra denik, baizik eta positibotik hartu behar da, 8 izango balitz ere bai, eta 6. tokatu zitzean da, eta zesangot gustatu zitzen. Azkeneko hilabetetan horribil naiz borrokan doinukin, eta ze aukeratu, eta ze hartu. Finalea pasako banintzu behintzat hor nahi nulako gehien estutu bakarka, eta aurreko txapelketako, aurreko 2 saiotan doinu erosoak hartu nituen nahi eta pixka bat gehiegi arriskatu gabe ere bakarka gozatu ahal izateko. Eta hontan eneukan doinu bat argia erabakita zein egin nahi nun, doinuei burutan ebilkin aspaldi, aurreko txapelketan ere ibili nun, baina enitzen ausartu erabiltzea. Beste doinuren bat ere baneukan nola errexagoa moldez, baina baita ere bihurri xamarra izan zilegena. Eta eunen bertan, saioan bertan erabakiko nula pentsatu nun, eta azkenen erabaki nun apustua egitea, eta esatea, ongi ateatzen bada ongi atea, eta gaizki ateatzen bada gaizki.
Baina behintzat, ausartu neute hemen nire buru estutzea, eta uste nahiko ongi atea zitzaidala, eta horrekin nau batez ere finaletik gehien bat horrekin nau pozik edo horrekin nau asebeteta. Erabaki hori hartu, apustu egin eta nahiko ongi atea zitzaidala ikusita. Bai, errima aldetik enun zea hondik euki, egia esan bi bersotan ia poto egitean ninjundoala hartu nintzen eta bi trabatik eukin ditun saioan, eta pena horrekin bana. Baina, bestela, uste dut hainbeste bersotan eta normala dela olako zeak egitzea, olako zalantzak egitzea, olako ezbai batzuk egitzea, baina, errima aldetik eta eroso sentitzen ez normalki behintzen, daiko naiz oso errima arraroak bilatu zalea edo oso berso ez dut egiten erriman arabera, baina, uste dut daiko suelto biltzen ezela errima aldetik eta nahi nuena zen, nik esan nahi nuen hori esateko, balio garri zien errimak erabiltzen saiatu nintzen. Hau da, ez nitu nahi errima bereziak sartu, errima bereziak sartzeatik. Eta uste dut alde hortatik asmatu nula. Guk ez du naharitzen 2.500 dauden, 3.000 dauden edo 1.700 dauden. Egia da olako holtzek, errespetua sortze dutela eta bilatu hor dela beldurretik baino gehiago kantatzea motivaziotik eta esan, meheziut hemen kantatzea eta saiatuko naiz jasotzen dugun horri bueltan berso honak ematen eta lan psikologiko ere bada eta uste dut hortan lan handia egin dudala azkeneko urtetan eta inbeharreko lan bat dela gero bersotan asmatu nahi baldin bada, baina plaza ederra zeon eta gozaharria dolako plazatan kantatzea, batez ere ehun ona daukazunen. Ehun hain ona ez daukazunen plaza hori guztia gero gaine etorri daiteke eta gozatu nahi duzun guztia sufritze duzu eta orduan ez da errexea izaten. Diskoat zauden momentuaren arabera da baita ere ez, batzutan gehiago konektatze duzu, beste batzutan deskonektatu eta barruko lan hortan haste zara eta eukin ditu momentu batzuk entzuten egon nintzenak, beste batzuk gaiare entzun ez nuen momentuak eukin ditun, batez ere nik kantatu eta hurrengo ofizioa, nire lanan errepasoa egiten aste hortan ez nuen entzuten, egia esan. Beste batzuk entzun ditun, da ikusten nuen beste gero ongi aiziela, ez? Batez ere, denek jo zutela momentun baten goia, anaia ikusten nuen oso ongi aizela eta buruzburukorako bera neukan argi. Saioare oso ongi ikusten nuen, gero ikusten nuen Julio pixkat ezinen aizela eta alde hortatik pena ematen dizu, hain bersolari honak sufritzen ikusita horrek pixka pena ematen du. Baina, saio orokorren ikuste ona joan zela eta entzun nun zatik behintzat gustatu zitezkian. Esaten dut eta ala pentsatzen nuen, Joanes ikusten nula barruan eta gero ikusten nuen saio edo ni izan gintezkela. Atzo pixka eta nitzen bersoak entzuten, gero ongi erantzun ahal izateko eta sensazioa neukana baino saio hobea egin nula iruditzen. Hau da, barrutik beste modu batea bizi nula eta zalantzan euskan pasatzeko aukera edukiko nuen edo ez. Eta Joanesek esatezian berak ikusten inula pasatzeko modun eta ikusten nuen aukera baneukala. Gero alfabetikoki abizenan arabera zen eta Joanes saioan aurretik esan barko luke, saioa Joanesen aurretik esan barko luke pasatzekotan, da Joanes erantzunen lehen bizi izan ninteke eta seguruna izango naiz, baina ez dakizu inoiz, beste ez duzu guzti zentzuten, zaila da zure burua epaitzea eta beste bersoak epaitzea, eta izan nintekela ikusten nun, baina poza handia izan zen. Beti daude zuzentzeko gauzak eta nire finaletik ere asko egongo die seguro nago. Irrista pare bat eukin ditun, bi traba txiki egin ditun, potoitean indoala hartu nintzelako eta horiek ezabatuko nituzke atzea egingo ganu, baina halako egun baten da inbeste bertxotan normala da. Eukinun gozatzeko eta libre kantatzeko momenturik, eukinun lan hain beharreko momenturik, baina nik uste ez dela sartu hain detaile txikitan, bezik eta balorazio orokor batean, eta indako lanakin pozik nago ezin esango dute nitzela ongi eritu, bestela errespetua faltatzea litzakelako eta sinistu dut final ona egin nula, bere akatsekin eta bere zalantzekin, baina nik uste dute balorazioa positiboa dela. Ez nuen presioik enun sentitzen, bai, egia da, baina laugarren finala da, eta jende egia esate dizu, aurten ea iraztu zuen, ozuko, anaiako eta hori beti entzuten da. Eta nik nire buruei ez kanpotik esaten diatena dati, baizik eta
esaten nion, bueno, buruz-burukoa nahi nula, eta aurrekoan 3. geratu nintzen, eta koska txiki batera geratu nintzen buruz-burukotik, eta nahi nun kantatu. Gero, badakizu, beste 7 bertsolari oso on daudela, final bat dela, eta pasa nintzen bezala, gertatu ziteken ez pasatzea, edo 2. egitea, edo alde hortatik nik badakit oain irabazi dudalako naizela Nafarroako bertsolarik onena, hori badakit, eta pasa zitekela beste aldera ere. Eta presiorik geneukan irabazteko, baina gogoa bai, eta gozea bai, eta esaten nuen, ja 2. finala, eta ja beste pauso bat ematen duen aurrera, eta uste dut goze horrek egun hon baten harrapatu nindula, eta pozik nago horregatik. Bai, nik uste dute Nafar bertsolariok kontziente garela non bizi garen, eta atzo, larun batean 2500 pertsona zen Navarrarena, eta egun eharra izan zen, baina ederretik bezala dauka gure herriak gogorretik, hizkuntzari dagokionez batez ere, euskarazko kultur disiplina bezala ere bai, eta hortaz kontziente gara, eta orduan bukaerako urretan ere nabaritzen zen aipamen desente egin zirelako alde hortatik, eta larun bateako egunak beti uzten du zapore gozoa, baina pixkat daukagu zer hausnartu baita ere zertan nahi garen, eta hemendik 20 urtera Nafarroan hizkuntzan egoera nola egongo den, eta guk hor ze paper daukon, eta pixkat hortik zehon zijoan agurra, ez? Esnatu beharra daukagula, bestela laizter igual 2500 pertsonako finalak eukiko ditugula, baina gero aurrek lehitzan, lesakan, Iruñan edo Tuteran ez dutela euskaraz egingo. Eta hori da batez ere importantea dena, ez bertso final batean beste jende biltzea baizik, eta hizkuntza honek eusteko behar dituen baliabidek eskaintzea eta egiturak edukitzea, eta hori erdiguneko gai bat dela iruditzen eta problematika bat dela, eta ekarri nahi nuen baita ere bukaerako agur hortan. Txapelketa honen aurretik ikusten nuen 3 urteko ziklo bat bazetorrela niretzat, hau da, Nafarroko txapelketa, hurrengoan Euskal Herrikoa pasa ezkero eta hurrengoan berriz Nafarrokoa. Eta 3 urte hauetako zikloa gogoz hartu dut, eta hobetzeko beste pauso bat emateko epe fase bezala hartzen nuen, eta Euskal Herrikora ere, gozez joango naiz, bakit asko gadala ikasteko eta hobetzeko. Euskal Herrikoan beste pauso bat eman nahiko nuke aurrera, uste dute dauzkadala motiboa lanean segitzeko, txapelketa gozez hartzeko baita ere, eta honekin ez dudala ezer egintzat emango, eta Euskal Herrikoan ez dakit zehazki zein den helburua, oraindik ez naiz hortan pentsatzen jarri, hor ja beste txapelketa da, beste mundu bada, eta hor kokatzen ere saiatu beharko gara,
txapelketa bakoitzen aurretik pentsatu behar delako zer den nik eskaintzeko daukadana eta zer den nik txapelketa hortan emateko daukadana, baina, bueno, gozez hartuko dut eta gogoz, eta uste lanketa handi xamar bat egin da joango naizela.